Bueno, zeinek esango zigun, orain ikustera goazena ikusiko genuenik gaur. Zer nahi duzu esatea ba, hainbeste kantu dira bereak? Hainbeste kantu egin dituzte bere poemekin, hainbeste kantu idatzi ditu, Euskal Herriaren, historiaren kantu luze horren, katebegi ederrenetako bat, hartu dezagun gurekin, Joseba Sarrionandia. Jon Maiaren kantuak nondik datozen ikertzen ibilinaz, eta deskubritu dituan gertaerak esplikatuko dizkizuet, papelean apuntatuta ekarri ditut. Jon Maia harrituta geratu zen, Mikel Laboaren abestiak eta berak esan dago oraintxe Silvio Rodríguezen abestiak entzutean. Haue bai kantak, esan zuen, nik ere halakoak egingo ditut. 70 urte lehenago, Mikel Laboak ideia bere izan zuen, Michel Labegeri eta Atahualpa Yupanqui entzun da gero. Haue bai kantak, guk ere halakoak egingo ditugu. Michel Labegerik berterretxeren kantoria eta Jose Mari Iparragirrerenak ezaututa egin zituen bereak. Haue bai kantak, nik ere halakoak egingo ditut. Jose Maria Iparragirrek Milia Lasturkoaren Erezia entzun zuen ustekabean eta Marseillesa. Haue bai kantuak, nik ere halakoak egingo ditut. Miliak, Lasturko dorretxiko neskak, Moroen herriko erostak ezagutzen zituen, eta erromatarren denborako epigramak, eta pentsatu zuen, haue bai kantak, guk ere halakoak egingo ditugu. Orain ja 2000 urte, Erromako imperiopean, Katuloren lagun euskaldunak, bere hizkuntza laster desagertuko zela uste zuen arren, bere arbaso barbaroen abestia gogoratu zituen. Oie bai kantak, nik ere halakoak egingo ditut. Eta antzina, harriaroan, neguan, harpe batean sartuta suari begira, Jon Maiaren abesti hauek hasi ziren entzuten. Eta suaren inguruko jende horiek esan zuen, haue bai kantak, geuk ere halakoak egingo ditugu.